Bueno, arratsaldeon dan hori, da ongi etorri, Plateruena eta gero zer dinamikak, herritarren parte hartzeagaz batera osatu dauen txostenaren aurkezpenera. Ekitaldi honen hasieran, prozesuen eindan harreman bira eta eskuratutako diagnostikoa azalduko doguz aneseketanik. Gero, han eta intzak, proiektuaren oinarri nagusiak labur bildu dozkuez. Eta gero bukatzeko, bertaratu garen guztion artien, etarakogu argazki bat. Honez gain, ekitaldi zientzier, Durangoko artista eta sortzaile batzuen emanaldiaz gozatu alizingo dugu. 2020ko urrian, herritar talde batek Plateruena eta gero zer dinamika martxan jarri gendun, Plateruenen itxierak Durangon itxizagun utzune kulturalari erantzun bat emoteko ideiagaz. Hasieratik argi geneukon proiektu hau herritik jaio behar zela. Eta horregaitik jarri genuen martxan prozesu parte hartzaile. Batetik, Durangoko hainbat eragile kultural, sozial, erakunde publiko eta norbanakoekin elkartzen hasi ginen. Txostenin jasotako osnarketa eta ideia asko, elkarrizketa edo batu gineneko horretako ideiak jasotakoek die. Guztire, 22 elkarte eta erakundegaz elkartu gara, eta bebai kultura munduko 34 bat lagunegaz. Eurekin elkartu, gure proiektue azaldu, eta euren elkarpena jaso duguz txostena osatzen juteko. Bueno, aditzek ezin duen moduen, banakako biderarietaz aparte, ikusten gendun, bai edo bai, herri zeri zabaliko egon gozan, espazio bat egon bizala, herriari bere ekarpena emoten izteko, ezta? Horregaitik, apirilien hasik eta maiatzen arte, egin duzen lansaio ezberdinek proiektua gorpuzteko garrantzitsuek ziren gai batzuk lantzeko. Orduan, lehenengo lansaioen landu gendun pizkat gure egitasmoen nondik norakuen horren inguren ibile ginen eztabaidatzen. Eta gero bertan finkatu genduzen urrengo lansaioetako gai importanteak zeintzuk izen bizien. Kasu honetan, kultura, euskara eta parte hartzea izen zienak. Kulturakoen, euskal kultura eta gaur egun kultura zelan landu edo ze definizio moten jakon, horren inguren lantzen ibili ginen, berbetan ibili ginen. Eta baite, Plateruenatik zelan eskaini ginen kalitatezko kultur programazio bat. Gero, euskerien eztabaidatu genuen, ia zelan sustatu euskera. Eta baite, gaur egungo kulturan iztasunekin, zelan bizek ustartu. Parte hartzen inguruko lansaioan, eztabaidatu genuen etorkizuneko Plateruena horretan, zelako parte hartzen moldik esarri bergen duzen, eta baite, espazizuen kudean egitea zelako izan bizan. Guztira lansaio horietan egon ginen 82 lagun. Prozesu hau amutu zenien, gure lantalde batu eta jasotako informazioa batu gendun, eta atara genduzen pizkat horietatik diagnostiko edo behar batzuk. Eta honek dien laburra esan da. Batetik, Durango kultur sorkuntza eta lanak garatzeko espazio fisiko baten beharra ekola. Bigarrenik, kultur transmisioa herritartzeko eta sortzaile jasotzaile dikotomia lausotzeko beharra dauela. Hirugarrenik, kalitatezko kultur programazio bat jasotzeko beharra dekola herriak. Laugarrenik, euskal kulturari buruzko hausnarketa berritu bat behar dugula. Bosgarrenik, herri moduen kulturakiko perspektiba bateratu bat dukin behar dugula edanen berdinen ibilteko. Eta amaitzeko seigarrenik, kultura espiritura eta honen kudeaketa publiko eta komunitarioa izan dela. Honek bide pizka laburtute jaso genduzen titular edo ondorio nagusizek. Gero anitantzak hobeto landuko da biesenak. Eta oin, Mariano eta nirean pieza batekin itxiko zaituago, así que txalo bere bat eurentzat, eta eskerrik asko. Disfruta. Bueno, arratsaldeon guztioi. Antes que nada, dar las gracias a
a esta gente por invitarnos. A ti no te voy a dar las gracias, Nerea, por esta encerrona que me acabas de hacer. Nerea no entiende el concepto, estoy de vacaciones. Pero bueno, tampoco quería dejar pasar la oportunidad de estar aquí, y como yo vivo en Madrid, y todo esto es hacer tiempo mientras encuentro el texto, ¿sabes? Como vivo en Madrid y me he perdido las asambleas, mi propuesta, que quiero que apuntéis, es que aquí se tienen que seguir haciendo cosas porque nosotros todavía no hemos tocado en el escenario, ¿vale? O sea, hace 2 años tocamos en el bar, el viernes que viene a las 9, ahí meto publicidad, tocamos aquí en la terraza. O sea, a la tercera tiene que ir la vencida, así que solamente por eso esperamos que así sea. Y nada, dicho esto, vamos a leer un poema de Joseba Sarrionandia, poesia hilda dago, baina ez naiz ni izan. Mamien markak aurkituko dituzu igual gorpuaren gainean. Ni badaezpadan inguratu naiz, hilotza oraindik hil gabe zegoelako. Eskuak gainean harrapatu nahi zue, baina berbisten entzeatu nintzelako. Ni heldu naizenerako ez zuen jadako norterik. Azken atzetan zegoen. Batzutan ene horietara etortzen zen jolastera. Nik ez nuen poeta izan nahi. Nork esan dizu ikusi ninduela? Ni hemendik paseatzen ninduen. Ez dakit nork hil duen. Urreratu naizenean jende zinguratuta zegoen. Hila. Poeta omen direnetako poetaren batek itoko zuen, akaso. Ez nazazue preso hartu, ni ez naiz izan, eta ez zaizkit gartzelak gustatzen. Zelan ehortziko duzue, gainera poesia ez da gerezi ondo ataut horretan kabitzen. Ekaritzazue egunkari batzu gutxien ez tapatzeko. Lelo, libelo, bai lelo, lelo sarai leroa, talaieroaren gogoeta. Itxasoaz bestaldera joan ziren eta ez dira egundo itzuliko. Izurde gidatu lekuraino baino ez ziren ailegatu. Itxasoak bere sare larrietan gatibatu ditu. Eta inoiz itzuliko balira ere, jadanik ez dira joan zirenak izango. Nere izpurua. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Mariano eta Nerea, eta Usu eta Paula bebai, ilustrazio ederra goiti gaitik. Bueno, bigarren zati honetan, intzak eta bisok txostenien edo txostenerako eindako ondorizuen aburpen bat egin eleginduko gara.
Dana dala, ez dakit banandu dutzu esan jaku errekode horrek, ordeko zue eskuragarri osorik irakurri gure badozue. Eta, ziozelan labur biltziarren, proiektuen lau atal nagusisik edo azalduko duguz. Lehenengo atala, kultur proiektuena da, kulturan sustapenana. Kultura ulertzeko modu asko dauz, eta honi buruz luze ibili gara indogun parte hartze prozesuen, eta ez dugu erantzun itxirik topau. Baina, bai oinarri batzuk zehaztu duguz, eta gainera uste dugu Plateruena leku egokizi dela, eztabaida horrek emoten jarraitzeko eta sakontzeko. Euskal kultura da sustatu eta sortu gure egune, Euskal Herri zidalako gure mundu ulertzeko marko naturala, eta txikitik eta tokiko mailan sortu den egitasmoen arren, eta Durangorako proiektu garrantzitsu bat izatik gure egun arren, Euskal Herri zen kultura arloen emoten da bizen eztabaidetan be ekarpena egi gureko leuke Plateruenak eta alderantziz. Plateruena sorkuntza prozesu osuek garatzeko espazizu izatik gureko geunke. Normalien kultura eretuetan sorkuntza prozesuen azkenengo zatiz edo emaitza erakusteko aukeri emoten da, baina Durangaldeko sortzaileek askotan esperimentatu duzkue, sormen lana, ondo entzute jate? Sormen lana garatzeko espazio falta nabarmena dauela, eta horregaitik erakusleio izetiegaz gain, lantegi be izeti gureko geunke Plateruena, sorkuntza prozesuek sustatu eta leku engodotziena. Denporak eta esperientziak erakutsi dau, ostalaritza eta kulturan arteko harremana ustartzie gatsa dela eta askotan kulturan kalterako izeten dela. Eta kultura ardatz dekoen proiektu garatu gure badugu, ostalaritzako deko guzen ekipamentuek osagarri moduen erabilibiko ditzakezela uste dugu. Labur esan da, astelenetik barikure Plateruena sorkuntza lanetarako erabilie gureko geunke eta ez taberna moduen. Lantegi horretan ikastaruek, tailerrak, erresidentzia artistikuek, ikusentzunezko produkzioek, herriko kultureragileen ensaioek engolitzakez. Kultur jakintzan transmisioen modu horizontalien gauzatzeko guni izeti gureko geunke bebai, Durangaldien sorkuntza esparru eta disiplina anitzetan adituek eta arituek sarien jente asko dau, eta disiplina horretan sakontzeko gogueko gun herritarrak be asko gara. Horregatik, kultur sortzaile, hartzaile dikotomia hori lausotzie gureko geunke eta elkarrengandik ikesteko eta esperimentaziorako gune izeteko leku aproposa Plateruena. Artietara hurbiltzeko espazizu izetik gureko geunke, kulturarloko ezagutzetan sakontziek maila pertsonalien onurak ekartzen dauzela uste dugu, eta ganera bebai kolektibidade barri eta aberasgarri zauek egiteko balio dauela uste dugu, artietara eta ezagutze horretara hurbiltziek. Prozesu hau epe luzeko lana da, elkartiekin, kultureragileekin, hezkuntza komunidadiekin, enbierrekue, baina formazioe, plazerra eta onura elkarrekin lotute doiez proposatzen gabizen eredu honetan. Arte disiplina ezberdinen topaleku izeti bebai gureko geunke, eta honen arteko elkarlanak eta sinergiak topauko dauzena. Eta erakusleioeri dagokionez, ardatz diferentien arteko oreka mantenduz, badala disiplina artistikue, genero ikuspegize, bertakotasune, kultura egitarau anitza eskaini eta Euskal Herri mailan kulturareto referentie izeten jarraitzi gureko geunke. Bigarren helburua edo izango litzakena euskeran sustapena ikusten dugu. Hanek aipatu dau euskal kultura sortuko dan leku bat izango dela eta bultzatuko dana, baina horretaz gain euskeria hizkuntzia berabe sustatuko dan leku bat izatea nahi du Plateruena, honek berak eskaintzen dituen aukeretatik. Hori modu egokixan inalizateko, egungo realidadian azterketa bat indugu,
Ze, bueno, dano dakigu realidadia aldakorra dela, eta gaur egungo testu ingurua kontutan hartu beharra dagola hizkuntza ekimen bat eraginkorra izan dadin. Adibide bezala, kontutan hartu dugu Durangarren 3 laurdenak euskeraz badakixela, edo euskera ulertu behintzat ulertzen da bela. Eta, Plateruena euskeraren etxia barik, euskeraz bizi den etxia bezala irudikatzia nahiko ginuke. Euskaltzaldiak dienez gain, Durangon bizidan askotariko jendia erakartzeko gaitasuna izango daben leku bat, baina eraberian euskerazko funtzionamendua eukiko dabena. Ulertzen ez daben jende hori erakarri eta tresna batzuk emango dotzena eroso sentitzu daitzezen, baina Durangon kultur dinamika indartsu bate garatuz hoiek euskerara erakarriko ditxuna eta beti belen komento du moduan euskeraz funtzionauko dabela bermatuz. Hortarako, kultur dinamika eta eskaintza erakargarri bat osatziaz gain, tresna eta mekanismo desberdinakin hizkuntz protokolo bat osatu dugu, lehen esan duten moduan, euskera ez dakixen jende hori erakarri, jende horrek naturaltasunez parte hartu, baina eraberian euskerazko funtzionamendu hori bermatu ahal izateko. Hirugarren ardatza, herritar danandako zerbitzu eskaintzien alitzake. Plateruenak izaera publiko komunitarioa eukitie gureko geunke, gainontzeko erakundiekin elkarlanien zerbitzu publiko eskainiriko leukela uste dugu, baina ezinbestekotzat jotzen dugu egitasmonek herritarrak inpliketako eta parte hartzeko gaitasun eukitie. Hasieran aipatu dugun moduen, proiektu ekimen honen ezaugarri interesantinetako era kolektibuen pentsau eta osatu dana da, eta azken hilabetietan indugu zen bileretan eta saio irekizetan hainbat ekarpen garrantzitsu jaso duguz. Alde batetik, Plateruenak gaitasun eukibi dauela kultur komunidade sendo bat osatzeko. Komunidade hau ezaugarritzerakuen gehiengoek aipatu dau zabala eta anitze izen bidauela, kultur eta jente desberdinek bere leku ukingo dauena. Bestalde batetik sortzaileek protagonismo ukin behar dabiela eta profesionalek zein amateurrek elkarbanatuko dabien espazio bat izango dela. Eta azkenik kultur begirada kritiko eta berritzaile eukimiko leukela. Eragiletan norbanakuek aipatu dozku esan behar honei erantzuteko, parte hartzeko tresnak eskaini bidela uste dugu, lehen aipatu duten moduen, transmisio horizontala izen daitien eta herritarren kultur alduntzi sustatzeko. Eta horretarako zenbait parte hartze mekanismo proposatzen dugu, txostenien hobeto zehaztute dauzenak. Espazizuen erabilerari dagokionez, oso espazio egokia da gauza asko eiteko, eta talde zein norbanakuek kultur egitasmoek garatzeko espazizuek eskatzeko sistema bat martxan ipinti gureko geunke, plataforma digital baten bidez, eta holan Plateruena ezabalik legoke herritarren erabilerarako zerbitzu publiko bat eskainiten. Eta laugarren ardatz nagusisa hola ikusten duguna, da Durangoko kultur ekosistema elikatzea eta kultur eragileen sare bat osatzea. Hortarako, proposatzen duguna da Durangoko kultur mahai bat osatzea. Garatzea bi helburu nagusi eukiko zituzkena. Lehenengoa, Durangoko kultur egitarau bateratu bat osatzea, hainbeste aldiz komentatzen den, egitarauan koordinazio hori, baina hortik aratau doian egitarau bat, elkarlan bat eman dadin. Eta bigarrena, kulturari dagokionian herrixa eztia. Modu transversal batian eguneroko jarduera eta egitarauan bitxartez. Azkenean, herri bate kulturarki ezten baldin mazoiaz, herri kulturzale bat herri kulturzale bat izatera iristea. Eta, ikusten dugu, mai horretan parte hartu beharko luketela egitarau jarraikor bat daramaten Durangoko espazio ezberdinak. Plateruenaz gain, Bordaria San Agustin, museua, zinema, liburutegisa eta beste olako egitarau jarraikor bat dauken espazio horiek.
Eta hoietaz gain, espazio hoietaz gain, bai ikusten dugu udaleko kultur teknikarixak eta kultur zinegotzixak egon beharko liaketa herritar eta erakundien arteko elkarlan hori be emateko. Eta bueno, honekin pixkat, gure txosten honen gainbegirada orokor bat, olako errepaso txiki bat indou, lehen aipatutako moduan txosten osua irakurgai daukazue mandotzuen QR kode horretan, edo bertan azaltzen den labur.eus hortan. Eta, bueno, txosten hau herritarren laguntzaz osatuko txosten bat izan da, eta bueno, herritarren ekarpenakin, proiektua herritarra izatea nahi dugu, eta orduan gure helburua lehenengo aurkezpen hau herritarren aurrean itxia zen. Horregaitzik erabaki dugu, hemen aurkeztia lehenengoz, baina jakin bihar goizian badaukagula udaleko alderdi politiko guztiei bidaltzeko asmoa, orduan jasoko dabe, eta espero duguna da udalak ekarpen hau aintzako hartzia, eta elkarlanean Plateruan arako egitasmo kultural sendo bat sortu geinken danon artean. Guk gure partetik, horretan ingo dugu lan datorren astiotan, zerbait aurrera irten leiken. Eta bukatzeko, eskerrak ematia, prozesu honetan parte hartu dozuen danoi, hemengo asko zatela. Guri entzuteko tarte bat hartu dozuen eraginetan orbanako guztiei, ona gaur urbildu zaten danoi, eta aurkezpen honetan parte hartu da benei, Nerea, Mariano, Paula eta Uxue, eta Helene bai gaur hemen egoteko azala, azken momentuan ezin izan dela etorri, gero prozesuan laguntza teknikoa eman dozkuenei, Peio, Fernan, Amets, Ainoa eta Martin, eta Zabalarra eskolari prozesu honetan be azpigituria eskaintziarren. Eta, bukatzeko, lehen hasieran aipatu daben moduan, danok, bai. Igual Nereak pieza bat joko dozku. Vale. Ze, murala ondino... Eta gero argazkitxo bat atarako dugu muralagaz. Bai, gero danok garen lekuetan, baina zutitxuta, danok estenatokitxik argazki batetarako dugu, bale? Ainoak atarako dozku, hemendik horutz argazkize.